bigarren fasea zigea, igorako fasea, bagenekin talde potenten kontratokatzea igula jolastea, askotan esan deuna. Aurrera pauso bat ematea tokatzen zaigu, eta sinistu arte taldek jarraituko dugu gure ligako taldekin konpetitzen, baina gure aurretik daudenakin ez. Eta hoi sinistea falta zaigu. Partidua hasieran ondo hasi gea, ez diguein espero ez genuen ezer, azkenen presioa eta behaiek talde hona dira, kanpotik ondo botatzen duena, defentsan ikusten taldea ondo hasi dela, baina azken aldin pasatzen egun bezala olako taldeekin, bigarren kuartotikan aurrea pauso bat atzea ematen deu, komodogo sentitzen da taldea 10 puntu bera juten eta gero buelta ematea partidu oso zaila da. Aurkaria lehen urtetik ezautze genuen, gutxi gora bera, espero genuen bezala jolasten duez, talde donostiar guzti bezala pres iten digue kantxa oson, ez da oso intensoa izan, baina dauzkea jokalari batzuk oso ondo moitzen duena baloia eta kanpotik hande ondo botatzen duenak, eta nik uste inungo momentutan gure taldek ez dula jarri beraberako taldea estuasun baten, oso komodo jolastu du. Demoraldia ondo, lehenengo helburu nagusia igorako fasen sartzea zen, sartu gea eta espero zitezken talden kontra partiduk irabazten. Galdu dian partidu bat kenduta, beste guztik gure aurretik gelditu dian talden kontra dira, osea que aurreneko balantzea positiboa. Nik uste lehen urten hauen kontra jolastu geron eta kriston paleta sortu zuen. Eta aurten 10 bera ideu eta behintzat ikuste beste ekipok konpetitzeko gai gehala eta hola. Baina alaren gaur gure burua ikusi dugu ez duela asko konpetitu. Orduan nik esango nuke bai aurrera poso bat eman deula, pixkat ez diguelako hainbesteko paliza sartu, baina gehiago konpetitu izan bagenu emaitza begoa izango zen alare. Nik uste behaiek kanpotikan asako kanasta sartuzkigua, osea, iruko kestonpila, eta goe baita kanastatzen bastante faiatu ditu, eta nire ustez, gabonetan entrenatu bastante gaizkin deu, eta fisikoa faltatzaigu, eta notatu inda, eta jendea etzedon partidon, eta beste zeudena jolasten oso nekauta gauden, eta... Nire ustez nahiko relajatu etorregea gabonetatik bueltan, eta hori nabaritu inda, Kresek esan duen bezala kanastazpin faiatu ditu pila bat, eta ez ginen iristen korrika behaiei tirok tapatzeko, eta horregatik sartu izkigo puntu, baina bestela defentsan laguntzak intabala banek ondibiliga bestela irutu zait. Entrenatu serio entrenatu behar dugu. Parrak taula botatzea ondo da, baina serio entrenatu behar dugu. Naizta, lehenengo fasen bezala, lehenengo fasen serio entrenatzen genuen, eta azken lortu genuen helburua igoera fasea, eta oan ja pixkarrela jatin geha baino. Irabazin baino ekipoa, eta bintzat aukera bat playoffeta igotzeko. Naizta ez sartu urrengo kategoriziko, baina bintzat borrokatu. Nire ustez intentzia faltatzegu. Berez ekipo bezala ondo konpenetratzea eta ondo ibiltzea, baina generalen korriteko ohitura faltatzaigu. Relajatu itegea eta ez du korriten eta ez du intentxo gartzen, eta norbert relajatu alin badao, hori transmititzea ekipoa eta gea bastante empatikoak bata bestearekin orduan, ez da ona.